Euskaraldia bukatu da. Ikastegietan 133 pertsonek hartu dugu parte, 113 ahobizik eta 20 belarri prestek. Hoi, zenbaki oso ona da, eta horregatik gure buruez zoriontzeko mun gaude. Izane, antolatzen aitu geanok, asko poztu gea, betiko aurpegiz aparte, jende berri ere ikustez. Ez ezaun galdu sortuan giro polita. Euskaraldia gaur bukatzea, baina gonbidapen berezi bat jaso deu soziolinguistika klusterretik. Euskal Herriko 30 herri aukeratu dituzte ikerketa bat iteko, eta tarten gurea. Hortako, abendu 13 elkartuko gea Euskaraldia zemuz jundan komentatzeko. Zenbat eta jende gehiago etorri ordun da hobeto. Abenduak 13 6:30 udaletxen ikusiko gea. Euskaraldia egun hortan bukatuko deu, baina euskarakiko konpromisoik bukaeraik ez dauke. Horregatik, euskara talde bat jarriko deu martxan herrin, urtarriletik aurrea. Horren berri ematen jungo gea. Bitartean, abendu 13 ikusiko gea udaletxen.